nolako ere muga hartzen duen ikusteko. Ondo, beste bat oso ahaztuta daukaguna arabiera da. Eta bide batez aipatu nahi dizuet, nazioarteko hizkuntzak ez direla nazioarteko hizkuntza bihurtu oso erraxak edo oso politak direlako. Normalean hizkuntzak munduan zabaltzeko 3 arrazoi egoten dira edo horien nahasketa bat. Arrazoi horiek izaten dira ezpataren indarra, esaten dena, konkistak eta horren bidez, asko batez ere horren bidez, zabaldu izan dira, historian zehar, hizkuntzak munduan. Beste arrazoi bat erlijioa izaten da, erlijio jakin baten bidez zabaldu daiteke hizkuntza bat. Eta beste bat, merkataritza, ekonomia, merkataritza, hori ere oso bultzagarri handia da, eta mesede handia egin dizaiokena hizkuntza bati. Orain arte mapetan ikusi ditugunak gehien bat konkisten bidez, eta kolonizazioan bidez eta zabaldutako hizkuntzak dira. Bat erakutsi nahi dizuet, arabiera dagoeneko aipatu dizuet, eta erakutsi nahi dizuete. Oso ahaztuta dagoelako, nazioarteko hizkuntzen artean oso ahaztuta dago eta oso edatuta dago. Eta hemen ikusten duzue, berde ilunean bizitasun handiko guneak dira arabierarena, eta berde argian hau samar, ez hain indartsu dagoen eremuak. Horrez gain, gehitu beharko genuke, Koranaren bidez. Islandarrek erlijioz zabaldu dituzten eremuak. India daño heltzen dira eta bar, eta Afrikan hegoalderago. Badakizue, Korana benetan ulertzeko eta ezagutzeko hizkuntza baliagarri bakarra arabiera dela. Orain dela gutxi, hain gutxi ez. Derra da 10 urte izango dira, Korana euskarara itzuli zen, Eibarko musulman batzuk ibili ziren, Bilboko Frantziskotarrak ziren, edo esan zoritzen orain. Kontua da, itzulita dagoela, eta euskaldunei, musulmanek euskaldunei esan zieten lehenengo gauza izan zen. Nahi baduzue Korana euskarara itzuli nahi baduzue, lagunduko dizuegu, baina jakintzazue ez duela zertarako balioko. Korana arabieraz irakurri behar delako. Abisu hori hartuta. Arabiera erlijioaren bidez eta espataren bidez asko zabaldutako hizkuntza da. Ez dugu ahaztu behar gainera arabierak, niri bereziki hizkuntzen munduan mina ematen didana da, arabierari buruz hitz egiten dudanean, Egiptoera desagertuarazi zuela. Egipto zer den eta zer esan nahi duen, 16. mendean galdu zen Egiptoera. Haren azken Egiptoeraz hitz egiteko azken modua koptoera zen, eta 16. menderako jadanik arabieraren pisua ezin izan zuen gehiago jasan, eta desagertu egitzen. Bukatzeko, ez dut asko osatu nahi hau, eta beste puntu batzuk ikutuko ditugu. Beste hizkuntza bat dago oso simpatikoa, eta hori ere oso ahaztuta dagoena, eta nazioartekoa da. Suahiliera. Suahilia, ofizialki Suahilia, esaten zaiola uste dut, euskaraz. Eta hori da, Suahiliaren eremua. Niri oso simpatikoa iruditzen zait, zabalkunde handia lortu duelako, baina beti pake bidez eta merkataritzaren bidez eta barreta. Hau da, eredu bikaina, hizkuntza bat nazioartekoa bihurtzeko, indarrik bortxakeriarik gabe erabili gabe, indarrik erabili gabe, erlijioak inposatu gabe, eta barreta zabaldu dena. Okerrezpan nago, hori berehala Googleen aurkituko gehiago, orain ez gara bila hasiko, buruz esango dizuet, 5 milioi hiztun dira ama hizkuntza suahiliera dutena, eta hitz egiten dutenak 21 milioi izan daitezke. Eta hauekin batera, nazioarteko hizkuntza hauekin batera, beste batzuk daude, lehen esan dugun bezala, baina guri interesatzen zaiguna esperantoa denez, esperantoaren mapa, ikusiko dugu orain, hori ere badagoelako. Lehenengo hartuko dugu, hauxe da munduan esperantoz, ilunenak hiztun gehien dauzkaten herrialdeak dira. Ikusten duzuan bezala, Txina berehala ageri da, atentzioa ematen duela, eta estatu batu da. Nahiko
nahiko gauza bitxia da, gizu estatu batuarrak zein pepelerroak diren hizkuntza kontuetan, zein motza, hobeto esan. Eta nola dabiltzan kontu horretan. Alemaniera ere hor ikusten duzuen. Afrika pixkanaka esnatzen ari da. Itzaldia orain dela 40 urte eman bagenu, Afrika ia hiztunik gabe egongo litzateke, baina pixkanaka ari da pixka bat suspertzen. Niri bitxia iruditzen zait, baina une honetan galdetuko balidate hiztun gehien dauzkaten herrialdeak zeintzuk diren Mexikoa aipatu beharko genuke, eta Mexikon nazioarteko hizkuntza handi bat hitz egiten da. Eta ere, Mexikon ari da esperantoa gero eta gehiago zabaltzen. Maiztasunari dagokionez, beste mapa bat ikusi genezake. Adibidez, ez dakit zehazki zer den mapa hau, baina segurazki izango da, interneteko lotunen bidez esperanto zenbat harreman dauden eta barka, baina maiztasuna neurtzen du. Erabiltzaileen maiztasuna hor ikusten da mapa osoan. Hemen aipatu nahi dizuetan beste gauza bat da, esperantoari buruz ari garenean, jadanik ikusten duzue erabat nazioartekoa dela esperantoa. Ez da amets bat, esperantoa nahi litzateke jendeak bere harremanetarako munduan erabiltzeko. Esperantoa jadanik erabiltzen da. Gertatzen dena, eta hau behar bada, bai gustatuko litzaidea aipatzea, gertatzen dena da, esperantoaren egoera munduan euskarak Euskal Herrian daukan egoera bera da. Hori da gertatzen dena. Euskara bere eremuan dago, jatorrizko bere eremuan dago Euskal Herrian, baina gutxitua da. Eta esperantoa bere jatorrizko, bere helburuzko esan behar duke eremuan dago, mundu osoan dago, baina gutxitua da. Baina gutxitua izateak ez du esan nahi existitzen ez denik. Eta hemen Euskal Herrian batez ere, Euskal Herrian orain oso indar gutxi du esperantoak oso gutxi informatzen gaituzte, esperantoari buruz eta barkabar. Nik jende desente topatu dut esan izan didana. Baina esperantoa, bai, nik entzuten duen hori, baina horrek porrot egin zuen, proiektu bat izan zen eta porrot egin zuen, eta gero hil egin zen, eta jende asko dago buruan hori daukan. Eta ez da horrela, hori da, ez dakit, Andaluziako espainol batek esango balu bezala, baina euskara bai egiten zen, baina ben hil da dago, Bilbora joaten bazara, jende guztiak kalean espainolez hitz egiten du, euskara hil da dago, horrelako zerbait izango ditzake, oso antzeko egoeran daude bi hizkuntza horiek. Mapa bukatzeko Andaluziako erakusiko dizuet, hor erakusten duelako, Andaluziako esperantista elkartearen arabera eta izena eman da dauden pertsonen arabera, non dauden esperantista gehien. Orduan, mapa hauek ikusi eta gero, aipatu nahi dizuet, lehen esan duguna, 3 modu daudela hizkuntzak zabaltzeko, baina ingelesaren kasua gaur interesatzen zaigu, ingelesak gaur batez ere edo esperantoaren indarra, esperantoaren lekua hartuta dauka, ingelesak nola izateko era bat ez bada ere, eta hori ulertzeko pixka bat jakin behar da, ingelesak 2 modu izan dituela zabalkunderako. Eta 2 modu hori historian zehar. Eta 2 modu horiek denok dakikun bezala espatarena izan zen, lehenbizi, konkistaketa bat. Eta gero, bigarrena, gerora 20. mendearen erdialdetik aurrera gutxiko da bera ekonomikoa. Merkataritzarena etorri zitzaion, orduan 2 bultzada handi izan ditu ingelesak, eta hori da bere arrakastaren arrazoia, labor izan da. Baina, gertatzen dena da, eta honekin zuzenago joango naiz esperantoaren aldera, gertatzen dena da, suahiliera kenduta, eta suahiliera bezalako hizkuntza txiki edo ertain batzuk kenduta, edatu diren eta munduan zabaldu diren hizkuntza guztiek beraiekin ekarri dutela beste hizkuntza eta beste kultura asko galtzea. Eta hori, deneko oso dakigun gauza da, Ameriketara begiratu beharrik ez dago, zenbat hizkuntza indiar galdu diren ikusteko, eta zenbat ari diren galtzen ikusteko, eta zenbat dauden une jakin honetan azken hiztuna, ez dakit nuen Washingtongo, ez dakit Sebastiarretan azken hiztunan hiltzen denean, bere hizkuntza hilko delako, hori esan beharrik ez dago, hori ez da zuzena, ez da demokrata, ez da bidezkoa, ez da ezer. Hori
zuzengabekeria bat da. Orduan hori konpontzeko beharrezkoa da mundu osoan hizkuntza bat erabiltzea, baina neutrala izango dena. Eta neutrala adjektiboa oso garrantzitsua da nazioarteko hizkuntzari buruz hitz egiten dugunean. Izan ere, nik lagun batzuekin hitz egin izan dudanean hizkuntza neutralari buruz, pixka bat flipatu dut, izan ere batzuek esan diote, baina esperantoa ez da neutrala. Hizkuntza neutrala izateko txineraren, japonieraren, suahilieraren, alemanieren, kitxueraren, euskeraren eta frantsesaren hitzak eduki beharko lituzke, eta orduan bai izango litzateke neutrala. Hori ez da neutrala izatea. Neutrala izatea zera da, nazioarteko hizkuntzei buruz ari garenean. Herri jakin batek bere hizkuntzaren bidez, bere kultura ez inposatzea beste herri guztiei. Guk ingelesa ikasten dugunean, ingeles kultura ikasten dugu berarekin batera. Euskaraz ez dakien batek euskara ikasten duenean, neurri handi batean euskal kultura ikasten duen bezala. Baina hori da nahi duguna, mundu guztiz berdin bat, eta erabat globalizazioak lagunduta gainera erabat kolore berekoa izango den mundu bakarra. Gainera, asko zabaldu diren hizkuntza noiz arduratu dira, adibidez guk euskaldunok oso ondo dakigu. Jatorrizko hizkuntza euskara dugu, baina bi erraldoirekin bizi izan gara, eta azken mendeetan haien pisua oso hain handia izan da, ia geure jatorrizko eremuan galdu egin da euskara, ia. Eta orduan horren froga beharrik ez daukago. Orduan, gauza horiek gertatu ez daitezen, eta munduan kultur galera gehiago gerta ez dadin, hizkuntzei gagozkiela, batez ere, esperantoa asmatu zen. Eta zergatik esperantoa. Eta niri askotan galdetu direten beste gauza da,